Frank, you're on the other side. Morning, everyone. Egunon, Egunon. sail ofizialeko The Railway Man, un largo viaje filma ikusi berri dugu, orain egingo dugu prentsaurrekoa. Buenos días, vamos a hacer... The Railway Man filmari dagokion prentsaurrekoa egingo dugu. Sekzio ofizialekoa zen filma, eta hortarako daukagu Jonathan Czepilski zuzendaria, gidoilaria, produzitzailea Bill Corresley eta personaia nagusiaren alarguntza Patricia Laux. Eta zuen galderen zai daude. Egunon. Bi galdera egin izkizuke. Lehenbizikoa da, ea benetan uste duzun barkamena existitzen dela, edo errua, lotxa, arrengura eta mendekoa besterik ez dute dagoen. Eta bigarrena, askotan egingo zizuen, seguru asko, baina zer ikusia du, zer referentzia dituzu, ze nik David Lean asko ikusi dut nik filmean. Zure galderaren lehen parteari erantzuteko, nik uste gauza guztiak existitzen direla, nik uste asko interesatu zaidan gauza bat film hau filmatzean, Eric eta Kathyren historiak giza naturaren onena eta txarrena eskaintzen du. Eta nik uste zerrenda horren goiko aldean eta gizakiak egiten gaituena da emozioa izateko gaitasuna, mendekua eta gorrotoa, eta maitea izateko gaitasuna bilatzea, barkamena bilatzea, pertsona batzutan tormentatu egin bai gaitzakete, edo torturatu, Erik torturatua izan zen bezala. Niretzat, ideia erraldoi bat, barkamenaren ideia zari garela, batez ere mundu moderno honetan, nik uste hori dela gauza interesgarria, garrantzitsua, harakatu beharrekoa, zeren eta emozio horrek besteak beste gizateria definitzen baitu. Eta bigarren partea, ezakit beste inork ez ere esan behar nahi zuen, ni esatera nindoan, Jonathan esaten ari zena, barkamenaren bertuteaz, aukera eskatu nuenean, liburuaren aukera, filmera eramateko, niretzat garrantzitsuna zen tortura, ez dela onargarria ezen zirkustantziapean, eta behar bada persona batzuek zuritu ahal izango dute beste persona batzuen bizitza salbatzeko, baina gauza hori oso importantea zen Eriken historioan. Barkamenaren bertute sublimea proga bat da edozein pertsonaren zat, eta filmean zehar sentitzen duzu Erik ies egin dezakeela gertatutakotik. Eta lortu egiten du modu oso sublime batean. Beraz, niretzat, maitasunaren indarrak erakusten du indartsuagoa dela, gorrotuaren indarra baino. Eta nik uste hori dela ikasten den ikasgaia filmaren mutur batetik bestera. Ez da postura filosofiko bat. Erik ezagutu benuen, Erik Lomax gure laguna eta Pattyren senarra ezagutu benuen. David Leanen kontuaz. Zein zan galdera? David Leanen eraginik oten eukan? Ez espezifikoki. Naiz eta David Leanen film asko ezagutzen ditut, baina hasi ginenean hau egiten
type of Pentsatzen nuen, drama, I guess. You know, a great expanse. It covered a great time. oso lindarra zen filma, eta eskala eta periodo oso luze bat hartzen zuena, bidaia oso luzea zen. Oso gustatzen zait Espainiara nola itzuli den, bidaia luze bat, ze horrek adierazten du barne bidaia eta kanpo bidaia dela. David Leanen film asko ere bidaiak ziren ia epikoak. Eta nik uste hau bereziki dela So yes, I guess so, but not specifically. gizon baten barne deskubrimenduaren bidaia, espirituan agian bai. Zerbait esan dezaket? I think that it's very good that you can Uste dut something that oso ongi dagoela because it gives people antzeman alizatea azaurretik gertatutako zerbait, ze horrek eskatzen die ikusleei ikuspegi bat to the depths of eta ikus dezakete gravity and move forward later. sakontasun horretatik, gorroto, gaiztakeria horretatik, hori gainditu egin daitekela. Eta filmaren funtsa da frogatzea posiblea dela. It's possible to move on. Bizitzan edo zer gertatuta ere, posiblea dela aurrera egitea, baldin eta pres bazaude, askatzera nolabait esateko zure iraganetik. Eta beste gauza bat, da erakutsi egiten duela zer gertatzen den gerra batetik itzultzen zarenean, norbait itzultzen denean, Bigarren Mundu Gerra, Afganistan, edo beste There's battle stress edo zen gerra modernotik, guduaren estresa somewhere the ez da tratatzen gerra veteranoa. Eta nik uste hau nire herrialdean eta beste herrialde batzuetan ere, alde batera uzten ari direla eta beren veteranoak dezepzionatzen argi dago. Zango bat galtzen baduzu, galdu duzu, baina gogoa eragiten dion zerbait gertatu bat zaie, orduan ezin da zer egin, lan bat egitekotan kalitateko izan behar du. Bi galdera, bata senidearentzat, bera mendeku hartzera doa, sufritutako ankerkeriengatik, eta gero ez du mendekua betetzen, nik uste barkamena iristen delako, nire iritzia da, zuzenduko diazu, benetan hil nahi zitu zuena mamuak zirelako, eta uste zuelako han mamuak hilko zituela, eta ezan mendeku bat, baizik eta mamuak hiltzea. Eta zuzendariari galdetu nahi dio, eta pur bat urtua gehatzen de kritika bat, gobernu Britaniar hartan, praktikan abandonatu egin bai zituen militaraie kontu estrategiko bat zela eta jakin nahi nuke ea puntu horretaraino iritsi nahi zenuen eta edo ausartu ez zinen. For the second part of the question, Bigarren partea, a government thing. I think etzan surrender was, complicated, but errendizioa korapilatsua zen, baina 1945 aliatuek irabazi zuten gerra, inork ez zuen historiarik entzun nahi, errendizioz edo soldaduek ere zituzten beren bizipena kontatu nahi, isilpean gorde zituzten, ezan kontu politikoa, pertsonala eta psikologikoa baizik, ez zuten gauza hauetaz hitz egin nahi. Ez da Bigarren Mundu Gerrako historia bakarrik, ez da gerra hartaz ere, baizik eta torturaz. Eta gai hori nahiko bizia da. Ni lanean hasi nintzenean film honetan duela 15 urte. Bidaia luzea izan da, bai niretzat. Beraz, iruditu zitzaidan mundu galdu bat, mundua jendea torturatzen zen, eta orain nola egiten ditugu negozioak, torturatu egiten dugu jendea mendebaldean, gaia bizirik dira, ez du zer ikusirik politikarekin edo Bigarren Mundu Gerrarekin, baizik eta kontua da nola egiten diren negozioak gaur egun. Bush presidenteak hitz egiten zuenean
artikulu bat idatzi zuen describing what it was like. Now that was relevant, London Times egunkariarentzat, it's relevant now as tortura urarekin, odia erabiltzen denean, orain bigarren mundu gerran bezen errelevantea da, berdin gertatzen da, eta gauza hauek jakin egin behar dira. Zeren eta hitzek ez baitute irudirik ere ematen, baina ikusten duzunean zerbait, horrek lagundu egiten dizu konturatzen. of the horrendous things that Esan behar nuke hala ere not being expressed in nire senarrak jasandako gauza izugarri asko ez dira ikusi, esan zitzaigun ez zirela, ez zela inor etorriko filma ikustera ez dena hauiek agertzekotan. Uste dut galderaren lehen partea oso garrantzitsua zen, zeren eta egia da bai, Erik ara doala bere mamuak hiltzera, baina konturatzen da ezin duela japoniar populazio osoa hil. Bapatean konturatzen da, bat hiltzen baduzu, beste bat hil behar duzula, eta gero beste bat, eta gero beste bat. Beraz, uste badut ere nik neu personalki ezingo nukela barkatu, ark barkatu egiten du, baina ezin duena da gertatutakoa ahaztu, eta nik uste hori dela mezu gakoa filmosokoa. Ezin dituzula mamu guztiak hil, egin behar duzuna dela mamu horiei aurre egin eta aurrera jarraitu. Eta beste gauza bat, uste dut, mamuak askotan emozionalak eta psikologikoak direla, ez direla fisiologikoak, ez direla errealak. Eta halako batean badirudi konturatzen da Erikek ulertu duela eta zuzendu gaizki badiot, baina non-literal way, he understood modu ez literal batean ulertu egin du Billek esan duena, alegia. Mundu guztia hilda ere, Japonia guztiak hilko balitu ere, horrek ez zion barne pakerik ekarriko. Eta uste dut, a realization, which I think was a process. I don't think bera konturatu, alako batean konturatu dela, eta nik uste ez dut uste barkamena dela, goizean jaiki eta, egingo dut esan, ez, horretatik pasatu egin behar duzu, eta gauza asko laguntzen dute horretan. Eta prozesu horretan zehar, the murder of other people. But also, what Eric realizes is kontua ez zela persona errealak hiltzea. Erik ere konturatzen da gobernuek gerra sortzen dutela eta denak garela biktimak. Konturatzen da basean gerraren biktima dela bea bezain beste. Eta horretaz konturatzen denean aurkitzen du gaitasuna ura barkatzeko. felt very strong Nire senarra ere, hatred didn't do any good to anybody. baz ongizakien gorrotoak ez ziola laguntzarik ematen inori, Hurt yourself. And the last kaltetu egiten zuen, gorroto zenuen persona, ez bakarrik zeure burua bakarrik, eta Colin Firthek aipatzen dituen azken hitzak, Eric's halako batean gorrotoak gelditu egin behar du, Erikek hori neri esan zidan, kanposantu batean genduenean Tailandian. Eta ni galdetzen nion neure buruari leialak ote ginen gazte haiekiko. my husband just turned to me. Eta nire senarra jiratu eta esan zidan, batzuetan gorrotoa iristen zara une bateran non hori bukatu egin behar da. Nire galdera Patrizia Lomasentzat da, badakit Forgiveness Projecten barruan dagoela, Forgiveness Project, galdera da, uste du gauza horietan, erakunde horietan kolaboratzeak laguntzen duela, hain zuzen ere, zauriak konpontzeko eta aurrera egiteko. Yes, I mean, I think if I understand your question, that healing, as I sort of Bai, uste dut. Bai, sendatzea, barkamenaren ideia eta sendatzearena, eta horregatik sendatzearena, ez da egun batetik bestera gertatzen dena, hori prozesu bat da,
eta lana sarritan, beste jende batekin egiten duzun lana, zeure gizatasuna berreskuratzea, berraurkitzea, eta normaltasuna berraurkitzea zure bizitzan, zeure baitan, pertsona irekit bat izateko, maitasuna sentitzeko, emozioa horretara sarrera izateko, prozesu horri sendabide bat da. Nik uste ezinezkoa dela bakarrik egitea, datik esan duen bezala, jendeak itzultzen da gauza izugarri gehiak ikustetik eta gauza izugarri gehiak sufritzetik lehen personan. Behin, Erikek deskribatu zigun, bost axola, zein gogorra den gertatzen zaitzun gauza fisikoa hori sendatu egiten da oso bizkor. Eta ez duzu asko frogatu behar. Baina hartutako kalte handiak barne kalteak dira eta bidai hori oso luzea da sendatze hori bilatzeko eta aurrera jarraitzeko modua bilatzeko. Eta berraurkitzeko bizitzaren normaltasuna eta zure bizitzarekin jarraitzeko, emozio normaletara sarbidea izateko eta harreman normaletara sarbidea izateko. The Forgiveness Project that I think she's involved in, and I would like to know if she thinks being involved in this kind of projects is Jakinen nuke, hau bezalako proiektu batean, ona ote den sendatzeko, gerraren zauriak sendatzeko, nik esango nuke baietz, oso ona dela, ez da bere alakoan gertatzen, denbora behar izaten da, baina aurrera bide bat izaten da. Erikek lan egin du Helen Bamberrekin, institutu medikoaren, torturaren, institutuaren zuzendaria dena, beraz zen bigarren mundu gerrako bakarra, Irako jendea ere tratatu izan da institutu horretan, edo non dagoela tortura munduan, refuxiatuak, Britanian dira etortzen direnak, Iraken torturatuak izan direnak, eta Erik izan zen persona bakarra, bigarren mundu gerrakoa, Andre horrekin lan egin zuena, eta asko lortu zuen Heleni laguntzen, ze Helenek ere lagundu zion gauza elkarrekikoa izan zen. Zerbait eskaintzen duzunean hartu egiten duzu ere. Zoritxarrez gerrak historia dira munduan. Bidaia luze bat, esan liteke filme pazifista bat dela, alako ondar aletxo bat izango litzateke zure ekarpena, eta Patriziari galdetu nenion, zer sentitu zuen lehen eszena horietan ikustean Nicole Kidman zu gorpuztuz, eta ea benetan izan zen gurutzatzea, topatzketa zure senarrarekin trenean, benetan gertatu baltzen? Tira, nik ondarralearena esango dut, espero dut baietz, bai alakoa izatea, ekarpen bat izatea. Ez dut esageratu izan nahi, baina filmean dagoen lehen papera, lehen funtzioa da leiala izan behar duela gaiarekin. Eta horrek erakarri egin dezake ikuslea, eta ondarralde bat baldin bada, ekarpen bat bakearen ideiari, gizatasunaren ideiari, oso pozik nengoke, baina zuk erantzun orain. Lehen begiradako maitasuna, ez nuke esango maitasuna apasionatu izan zenik. Barne ezagutza bat izan zen, persona hori norbait izango zela, oso garrantzitsua nire bizitzan, hori aitortzea zen, maitasuna gerora sortu zen eta grina ere bai, pasio ere bai. Erantzun dezaket Nikolen inguruan. Nikol ikusi zuenean, Nikol baino asko zubetu jantzitan indoan. Oso asarretu nintzen. Uste dut Nikolek lan fantastiko bat egin duela eta oso estimatzen diot, nire zatu hori bat da. Ez da, zu bezen glamorosoa pati ez txorak ere erik esan. Ez ditu 76 urte eta horrek asko laguntzen du. Baina badago ondar ale bat, torturaren inguruan utzi alde batera gai morala
eta psikologikoa, torturaren inguruan lortzen duzun informazioa ez du zertako balio, konpromiso bada, ze biktimek beti esango dizu zuk entzun nahi duzuna, eta ez dizu berririk emango, eta hori da garrantzitsuna historian. Irrati horrek ez zuen egiten, japoniarrek esaten ziotena. Patri plazera bat, atsegin bat da, zu hemen egotea, baina zuri bakarrik egingo dizkizut 3 galdera, bata. Ia identifikatzen zaren Nicole Kidmanen paperarekin, bigarrena. Ia oraindik harremana duzun Nagaseren familiarekin, eta 3. Ea zure senarraren gerrakideetako batek antzeko bidaia egin ote duen bere mamuei aurre egiteko. Eskerrik asko. Well, to answer the last one, I can't answer for other people, I'm afraid. Ezin dut erantzun beste personengatik, Just in a very edo ordez, simple way. badakit Our doctor, modu simple batean gure tokiko medikuak time after the visa, senarrari esan zion gertakari hoien ondoren had not known were veterans of the death row pazienteak izan zituela, and asking him veteranoak izan ez zirenak, han gertatutakoaz, eta laguntza psikologiko eskatzen ziotenak medikuari. Beraz, espero dut horrek lagundu izana. Gure was well known medikuak baimena eman zien, zeren eta Erikek bazekien, gauza jakina zen, oso sufritu zuela gerran gauza jakina zen, eta veterano guztiek zekiten hori, gerra veteranoek, baina medikuak esan zuen, bere ustez, gizonei, baimena eman zitzaiela orain, hitz egin ahal izateko beren buruaz, askoz gehiago eta berei gertatutakoaz, eta suposatzen da, haietako batzuk, litekena da, barkatu ahal izan dutela eta ez ahaztu. Bigarren galdera, Oh, yes. I'm afraid not. Mr. and Mrs. Nagase. bai, beldur naiz ez bilak hil egin dira, Nagase biek hil ziren lehenago, zeren nire senarra joan urrian hil zen, eta haien familiak Maybe one day. japonieraz bakarrik hitz egiten dute, behar badan noiz baite ezagutzeko aukera baldin badugu, jakina oso gustatuko litzaidake egitea. Eta Nicole, I was amazed considering ni antzesten, harritu egin nau kontuan hartuta true filma dramatikoa dela. Jonathan had managed to. Frank eta Jonathan izan dira, oso zehatzak izan dira, There's a lot of truth in it. argudioaren esentziari eustean, egia asko dago hor, eta oso pozik geratu naiz Nicole ni antzesteaz. Esan nahi nuke oro bat, lehen aukera izan nuenean, liburuaren eskubide lortzeko konturatu nintzen, Patri eta Erik Lomax ezagutzean, Patri oso apala zela bere parteaz, egoera hartan, egoera osoan, eta iruditu zitzaigoan oso nabarmena, baita Jonathan eta Frankie gidoia idaztean, Patrik laguntza handia eman zigun. Erik berreskuratpenean, baina Erikek ez zion garrantzirik eman. Instrumentala izan zen, eta hori saiatu gara transmititzen filmean. Benetan gertatu egun gauza bat izan zen, hasteko bidaia emozionala zela, eta ezinezkoa zela ura kontatzea Patiren implikaziorik gabe. Zuen Australiakoa galdera bat, Burning Man azkeneko film torturatu bat ez zu, gizon torturatu alzara, tormentatu alzara. Eta nire beste galdera da, bilentzatzen izan da filmaren aurrekontua, erraxa izan zen, Nicole eta Colin barruan zeudenetik, Toronton esan zenuen, 15 milioi dolarreko izango zela aurrekontua, zenbateko izan zen? Ni hasiko naiz. Hasieran, lehen gidoian, gerra epikoa zen batez ere, gerra film epikoa, lortu izan bagenu. Dirua filma ezan berdina izango,
beste aktore batzuk zeud genituen gogoan paperetarako, focus on a war epic as such. eta zentratzen ari ginen film epiko, gerra film epiko batean. Became very apparent to us that we had Eta aurrekontua murriztu zenean oso argi geratu zen moztu egin behar genuela. the human story. Eta gerra eszena asko kendu eta giza historian zentratu eta hori egin dugu. Zentratu gara historio batean, With that delay of a number benetan historiak filma horretaz ziar duen. Eta gidoia bukatutakoan, of Andy Patterson had made a film Andy Patterson produktoreak film bat egin zuen Colin Firthekin lehenago, about Vermeer. He gave him the script and Colin neska perlarekin, film. The Girl with the Pearl. I must make this film. Eta esan zuen, filma hori egin behar dut, parte hartu nahi dut film honetan. Like half of Eta Colinek esan zuen. Beraz, murriztu egin genuen aurrekontua erdiraino, 16 million. 15-16 ziren, baina hasieran ia 40 milioi ziren. And I don't think Baina beste film bat izango zen lehen zirriborroan. Ni ekoizle gisa ez nintzateke orain nago bezain pozik egongo filmaren lehen ideia horrekin. Oso pozik nago emaitzarekin, read the book. eta uste dut, estraineko aldiz liburu erakurri nuenean, esan nuen liburu, Bigger audience, because the book to me was only a cry. liburu hau jendea gehiago ikusi behar du, irakurri behar du. Iluntasunean egindako garrasi bat zen, nik uste nun funtsezkoa zela saiatzea filmatzean, Patty eta Eric ezagutu nituen, jakin gabe egingo nuela, esan nien baietz egingo nuela filma eta azkenik egin dugu. After thinking about it, I don't think I'm a tormented man. Ez dut uste gizon atormentatua naizenik, baina esango nuke bai, What's wonderful about film as a medium is that you uste dut zineman miragarria dena da modu zirkustantzia muturrekoetan esplota daitekeela personaien paisaia emozionala, eta hori egin genuen Burning Manekin, eta hori egin genuen beste film batekin. Baina bi personaien erreakzioa niretzat, to the circumstances. erreakzio naturalak eta giza erreakzioak dira, gain zeharkatu dituzelako egoera oso latzak. Great opportunities for Eta baina horren barruan aukera dramatiko handiak daude eta esplorazio zinematografiko aurrera egiteko ere. When you're dealing with a true story, gaining the trust. Historia errealak aztertzen ari zarenean, pertsonaia errealen konfiantza lortzea izan daiteke arazo bat edo ahalegin handi bat. Eta nire jakin nahia da, prozesua luzea izan da, lortzeko Erikek eta Patxek zurekin elkarlanean jardun edo hasieran uzkur xamar zeuden, nola uste duzu lortu duzula haien konfiantza eta ze garrantzi izan dute haiek filma egiteko orduan, ze ekarpen personalak izan ditun, Lomax Andreak ere erantzun lezake, zuek egin nahi zenuten filma egiteko orduan. Liburua irakurri ondoren, agarremanetan jarri nintzen argitaletxearekin, bilera bat egin genuen, Northburyra jesteko, eta Patxi eta Erikekin elkartzeko, eta Patxik bakarrik erantzun dezake, ze irudipen izan zuen niria, baina pasio handiz nahi zuen film hau filmatzea. Nik uste dut, haiek sinesten zutela, ni erakusten ari nintzen pasioa, eta espero zuten filman hori lortzea, eta bilera hartatik joan nintzen, ez nekiela eskubidea emango zidaten edo ez, beste jende ere bat zebilen eskubide horien bila, baina esan zidatenean, bai, zurekin ingo dugu. Orduan egun oso ona izan zen ere zat. Zerbait esan nahi duzu? Denbora asko eman da film hau egiten, lehen zirriborrotik orain arte, 15 urte. Beraz, hasieran eskubideak erosi genituen, liburu baten eskubideak, baina konturatu ginen, Eric eta Pattyren lagunak eta bizitzaren parte bat bilakatu gerela, eta hortik harreman bat atera da, ados daudenarekin, ez da? Eta film hau egiten ari gara gure bihotz sakonetik, ez dauka zer ikusirik konfiantza lortzearekin edo liburu baten eskubidea lortzearekin.
benetako adiskidetasuna sortu da. Eta oso tristea izan da Erik filma ikusi izan baino lehenago hiltzea, baina azken urtean konturatu gara, planeta osoan pertsona bakarrak film hau ikusi behar zuen bakarra Eric Lomax zela, zer bere gain garapen handia izan zen gogoratu alizatea gauza egiteak. Eta gurezat egunik handiena, bosta jola gertatu, izan zen platora etorri zenean, Patxi askotan etortetzen, semea ere bai, baina Eric oso ahul zegoen azkenean filmatu genuenean, eta gurezat nik esan genion egingo genuela filma oso zaila izan da, 15 urtez pensatu nuen oso gaiztuan nintzela, lortzen ez genuelako filma egitea, baina Erik iritsi zenean platora egun ura aparte izan zen, bere bizikoa, oso divertigarria izan zen, zeren beak eta handik produzitzaileek filmatze egun bat programatu zuten Berriken, Eriken herrian, platora joan alizateko, eta egin genuen justu kale muturrean bere etxetiken mutera. Eta goiz hartan aulegi zegoen 100 metroiek egiteko, beraz junginen bazkaltzera, eta Colinek ezagutzen zuen Eric, baina Nikole beraz bila jontzitzaizkion bizitatzera, bazkaltzera, te bat hartu zuten, eta azkenean Erik asko zobeto zegoen, eta platora etorri nahi zuen, baina ja ordurako unitatea ja leku aldatua zen, muño batera, eta haize asko zebilen, eta zaila zen eraino iristea. Teknikari guztiek eutsi behar izan zuten, eraman behar izan zuten kurpil aulkian, Herzogen gauza bezala, Fritz Karraldon bezala, lortu gundu eramatea, eta oso zaila, oso errasa zen, Colin begiratzen bakarrik distantziatik, baina bazegoen alako utxune bat, trenbide batekin, eta eroiek jokatzen dutenean, ni Erik neukan ondoan, eta dena daukazu ondoan, jakinei nuke esan zuen, trenbide hori zezabalekoak dira, hori interesatzen zait, eta eguna aparte izan zen benetan. Eta zenbait gauza izan ziren gogoan garri niretzat, iritsi nintzen filmera oin dela 3 urte, ni haurtxo bat naiz besteekin kanporatuta, baina lehenbiziko egin genuen gauza lehenbizitako bat izan zen Eric eta Patxi ezagutzera joan, eta bere alakoan konturatu nintzen zein harreman hurbila estua sortu zen Andy eta Bill eta Franken eta Eric eta Patxiren artean. Beraz, bide laster handi bat izan zen niretzat, sarbidea lortzeko konfiantza horretara. Eta bilak hain zabalduak ikusi nituen, egin nizkien edozen galderei, nola edo ala, han sortu zen alako lotura bat eta konfiantza bat, eta 12 urtez zeramana, eta horri ezagutzea biresgarri izan zen, eta egun hartan ere ezagutu nuen. Filmatzearen atseginena izan zen muñoan geundela, hartune haiek egiten, Colinen arpegiarekin, eta Colinen hartune haiek ez genekien, ia filmean sartuko ziren edo ez. Nik egin nuen gauza bakarra izan zen. Colinek pentsazezan pixka bat Colinen eta bizitzan gertatutakoaz, eta modu oso esoterikoaz. Eta gogoan dut Pati hurbildu zitzaidala monitorean, eta hola altxatu zuela, erpurua eta esan zuela, oso ongi harrapatu duzu, atzeman duzu Erik eta nik hori bilatzen nuen, alegia lortzea, momentu une emozionalak nik banekien Colinek egin zezakeela, bere baitan, eta gizon ura atzeman zezaketena, eta hori miresgarria izan zen. 15 urte horietan fedea galdu dugu guregan, baina Erikek eta Patik ez zuten fedea galdu. Bai ala ez, eta zuri eta Eriki esker da. Bi gauza esango nituzke, bat da gure herrian Berwick upon Trent, Inglaterrako iparraldean dagoen lekua, eta oso polita da, jakin ezazuen. Eta zein zen beste gauza? Barkatu, galdu egin dut. The last question, please. A question for Patricia.
Bai, galdera bat Patriziarentzat. Badakit Erik oso gaixo zegoela, baina nola sentitzen zen Colin topatu zuenean? Ze esan zuen Colinek bere papera antzesteaz? Ba, Erikek, hasteko oso gaixo zegoelako, ja urtea zera mazalako, gaixotasuna, distrofia muskularra zeukan, gaixotasun neurologiko bat, eta Marsena Graves deitzen da, eta ez gindoa zen zinera oso sarri, beraz ez genekien nor ziren egungo izarrak zinemaren munduan. Harik eta Erik Colinen irudi bat ikusi zuen arte, bere egunkariaren Daily Telegraphen lehen horrian, eta orduan esan zidan, beira, haizu, gure filmean norbait ospetsua lortu dugu, beraz hori izan zen lehenbiziko gauza, ez egon kezkatu eta izar bazelako. Colin ezagutu zuenean lehenbiziko aldiz, Colin jakina askoz gazteagoa zen, Eriken semeordeen adinberekoa, eta zaila izan zen Erikentzat zain jende berria ezagutzea une hartan. Baina labur biltzeko oso lagun onak bilakatu ziren, elkar errespetatzen zuten, eta uste dut nahiko berezia izan zela, nik ikusi nuenez. Beraz, bai, oso pozik zegoen. Nik badakit zer garrantzitsua zen Colinentzat, Erikiko adiskidetasun hori lortzea, ez bakarrik aktore gisa, baizik eta gizaki gisa. Filma egitearen esperientzia oso sakona izan da guretzat, eta halako harremana izatea Erikekin eta Patxirekin, deskribatu den bezala, hori izan da esperientzia benetan sinestezina. Se ha terminado la rueda de prensa, gracias. Sure.